Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu nola grabatu pantalla VLC programarekin. Oso sinplea da. Pizten dugu programa eta hemen aukera desberdinak ditugu. Ikusten dezuenez, hemen agertzen da abrir dispositivo de captura eta izango da pantalla grabatzen. Aukeratu behar dugu mahai gaina eskriptorioa eta gero zenbat frame sartu nahi ditugu segundu bakoitzak. Kasu honetan gomendatzen dugu 25. Gero ondo ikusteko. Ikusten dugunez, hemen agertzen da reproducir eta justu behan ikusten dugu bihurtzeko, convertir, hau da sakatu behar dugu. Eta aukeratu behar dugu artxiboaren izena, grabatuko dugun artxiboaren izena. Orduan, emango dugun izen bat eta lekua. Kasu honetan izango da eskriptorioan, gainean, izango da izen bat, nahi dugu. Gordetzen dugu eta hasiera ematen badiogu, iniciar, sakatzen badugu, hasten da grabazio. Adibidez, nik ikusi nahi dut nola dabilen Acrobat Readeren gauza bat. Funtzio bat azaldu nahi dut, edo nik kasu honetan, sinatu nahi dut zehozer, eta hemen idatzi nahi dut testua, edo zehozer PDF baten gainean. Berez, bideoa grabatzen nahi naiz, eta izten dudanean lehiatia gelditzen da bideoa. Eta horrela, bukatu dut grabazioa. Hemen duka grabazioa, konprobatzen dut, ikusteko dana ondo dagoela, eta ematen du ondo dagoela. Eta honekin egin dut kaptura bat, pantailaren grabazioa. Espero dut hau, praktikoa eta baliagarria izan da. Ondo izan.